Arratsaldeon, hemen zeruan bezala lurrean ere, gaur, Eskorpio sasoia. Eta egingo dudana izango da, harani pasoa eman. Kaixo, Arratsaldeon, ez nekin azkenean presentziatik, zeruan bezala lurrean ere, nondik, pero bueno, listo, hemen gaude. Bueno, kaixo? txaldeon, denoi. Bueno, izaron perfiletik aigea, baina azken aldaketa batzuk izan ditu, batzuk igual jakingo dezue. Orain dela pare bat aste, ez da izaro, urriak 14 nola genuen lehenengo zuzenekoa, pixkat elkarlan hau adierazteko, eta hola? Zaizen ba jende da, zuk ikustezu izaro, A ber, ikusten dut, sartu dela alazne, orduan alazne eskertuko genizuke, hor balin bazaude, esatea, ez, a ber, bai, alazne edo bestela aloeder. Norbati, hor dago nahi zuzenean eskertuko genioke esatea entzuten dan, ikusten dan ondo, eta norbaitek esaten digun momentuan, jarraitzen dugu, ez? Fiskat, aran, itxoiniko dugu. bai, hoi da. Vale, alo. Zuk ikusten duzu, Aran? Jendeak ikusten duzu? Ez. Nik erantzunak da ez zer ikusten, eta zein da hon ez da izaro. Ikusten dut, alo ederrek esaten du, bai, oso ondo, bale, alo eder, eskerrik asko. Orduan, Aran, jarraitu ingo dugu. Bai, oida, esaten nahi zinen, ez? Urrian 14an lehenengo aldiz egin genula gure zuzenekoa, eta gustatu Oida, zen. batzuk gehiengo ezautuko zuen bere perfiletikan igual, izar astrologa da, nire irakaslea izan da urte askoz, eta orain dela pare bat aste manilea bere bidetikan, elkarlaneko gauzatxo batzuk hasi egiten, ez? Nik hartan atalakin eta elkarlanen. Eta orduan, bueno, hasi ginen azkenen, zeruko informazioi lurrea jeisten. Guk hain ondo ezagutzen duen energia hortatik, ezta? Eta aurreko saio hartan zeruan bezala lurrean ere izena jarri genio zuzenekoari, eta hitzaron hitzetan gustatu inomentzaigu. Bueno, gustatu ez daki baino, bueno, gauz politxak hitzeiteu, partekatzeiteu, eta esan guztuan, ni zuzeneko hauekin nuen dikan, nire beldurrei eta aurrei, baina, bueno, pixkanaka. Eta, hoxe, ordu elkarlaneako perfil berri bat sortu dugu, noski izena errepikatzen duguna ez da, zeruan bezala lurrean ere, eta pixkat ideia izan zen, nahiko aiskar sortu arren, ez, 2 astetako kontua hola izan da, nahiko bapatekoa, ideia izan da, gutxi gora bera, hilabetero, saiotxo bat hola itea, eta momentuan daun energia pixkat, zeruko egoera azaldu, ze energia daun disponible, zertako dan garaiona, eta horren inguru, baita konseju praktiko batzuk, ez? Autoezagutza eta autozaintza hortako. Eta, bueno, ja eguzkia Eskorpion daukeu ja, duela egun batzutatikan, eta itzaro planteatze zian. Bueno, Sagitariokin hasi beharko du, ja Eskorpio gainen daukeu. Eta, nola ez teu itzengo Eskorpiotaz, hain ondo ezautzen den energia izan dago, hainbeste daukeun energia bat izan da, ez? Orduan, gaurko saioa pixkatola izangoa momentuz Instagrametiken, ikustezu azken orduko probakine bai, gure perfil berri hortatik zeruan bezala lurrean ere tik ezin izan deu zuzeneko hain, orduan izaronetik ingo deu. Eta hasiera baten, izaro, ez, gure asmoa izango zamintzat, YouTube bidez igual luzatzea aurrengo saiok, ez? Aber, unibertsoak ekartze egun, baino idea hortan, ez?
Bai, hori da, bueno, bururatu zitzaigun idea izan zen, temporada edo denboraldi bakoitzeko programa bat egitea, ez? Orduan, eguzkia zeinu berri batean sartzen den aldiro, programa edo saio edo kapitulo edo oraindik ez du erabaki nola deitu, berri bat ingo genuke. Orduan, gure intentzioa YouTubetik egitea da, baina, bueno, YouTubeko kanala sortu eta gauza denak egin artean, zaren, bueno, hori da, zuk esan dezuna, zaren, Eskorpioia gainea etorri zaigu, Eskorpiotaz hitzein behar dugu, bueno, Instagram ez jarraituko dugu, baina intentzioa, eta asmoa da, eta dena ondo bidian, urrengua, hilabete barru gutxi bera bera, esango izkizugu datak, ja, YouTubetik egitea, eta YouTubeen gure kanala, zeruan bezala lurrean ere, bueno, abentura berri jortara animatuko gea, eta bueno, a ber nola ateratzen den. Hau dena oso organiko, oso natural, eta ikusiko dugu. Pues ensaio error. Gustatzen zaizuela, jarraitu ingo dugu. Ez du inorrik ikusten, bueno, Aran eta Bilon arteko elkarrizketa kafe tertuliak izango dira, eta guretzatea berazgarria izango da, seguru. Beti iten deuna, baina oaingon grabatuta, ez? Norbaitei mesedeik emaio, entzun nahi badu eta hortar bai baliatu, partekatuz, ez? Bai, azkenean nola sortu zen, ez? Aran, guk, esan beharra dago hemen igual, entzuten ikusten nahi den jendia, kokatzea fizikoki, ez? Ni lezon bizi naiz, bai, Gipuzkoan, eta Aran bizi da Berrobin. Orduan, Berrobi lezok, hola, maiztasun batekin gelditzeko, distantziak, pixkat, handia, ez? Orduan, Zoom bidezko bilera asko egiten hasi. Halako batean, Zoom bilera horiek bihurtzea azkenean, elkarrizketa edo konversazio, astrologia buruz hitz egiten, eta natura, eta autozaintza, eta, bueno, guri gustatzen zaizkigun gauza asko partekatzen dugula. Izan zen, eta gure artean dazkagun konversazio hauek egiten baitugu publikoki, baten bat ilaunduko die, zerbaitetan erabilgarria izango da, ez da, hola, ez? Hola sortu dut pixka. Bai, hori da. Aurreko nahi patzen genuna, ez? Elkarlan hortatik, nire, bueno, astrologia baita, modu profesionalen modu profesionalen basaiok ematen hasi nahi zenetikan, horre elkarrizketa gehiago gure artean, bat eta beste, eta pixkanaka, ez? Lanbide, lagun, gai dena bat azkenen, ez? Gure artean. Ideia asko dauzkagu borbor, bueno, aber zer hartzen duen forma, zer ez, jongo gara pixkanaka ikusten. Baina bai argi genuna zan, ze helburukin ingo dugu hau, ez? Ondo irutu bat zaizu, gustatuko itzaidak ere bai, hemen guri ikusten nahi dienei izatea, ez? Guzti honen helburuak bi diela, alde batetik astrologia zabaltzea eta divulgatzea, ez? Gure pasio hori, ez? Guretzat hain inkreiblea edo sinestezina bihurtu den hau edo deskurritu den hau, jendeak ezautu behar du hori, ez? Goazen hau zabaltzea, hau jendeak jakin behar du. Eta ez bakarrik astrologia, ez? Aurrekoan esaten duen, astrologia egiteko modu asko daude, astrologiatik gauza asko kontatu ditzakezu, guria da astrologia, lurrea jetxe, oso astrologia aplikatua, oso astrologia praktikoa, astrologia gure eguneroko bizitzara jetxe eta zertarako balio dit, ez? Gure energia Virgo, Capricornio, lurra hortatik, araneketan beti bilatzen dugu, gauzak praktikoak izatea eta zerbatetako balio izatea, ez? Hortik, alde batetik, astrologia aplikatu praktikoa hau zabaltzia jendeen artean, jendearentzat erabilgarria edo baliagarria izatea, hoi bat, eta bestetik, guztare eskutatuko, gure ogibide da, nire ogibide da azken urteetan, eta Aranek apustua indu hortan jartzeko, ez? Orduan, gure zerbitzua, gure ikarte irakurketa, gure tailerrak, gure, oik ere, abaldin goitugu, eta, baten bat interesatu alin badago, gurekin kontaktuan jartzeko bideak eta azalduko kontatuko izkizuegu, edo laguneko badak izkizute. Orduan bi helburu horiek izango dira. Astrologia praktiko aplikatu bat zabaldu eta gure zerbitzu eta eskaintzen berri eman du dira. Eta honekin,
Izaro, sarrera eman barko jozu, ez? Eskorpio denboraldia, Lio. utziko izu pixkat azaltzen. Zer da Vale. eskorpio denboraldia hau? A ber, zer da eskorpio denboraldia? Lehenengo ni hasiko nintzake, denboraldia. Zerri deitzen digu denboraldia, ez? Pixkat entzuten nahi den jendia, pixkat ere, bueno, jakinan gainen edo zertaz ari den. Guk denboraldia deituko diogu, eguzkiak zeinuz aldatzen duen bakoitzean, bai? Orduan, segurazki, edo zeinek gutxi gorabehera badaki urriaren 21, 22tik gutxi gorabehera, azaroaren 21, 22 tarte horretan jaio den jendea eskorpio dela, bai? Ez, hori gutxi gorabehera, baten batek esate baizu, azaroan 7an jaiotako bat, eta hola pixka kalkulatuz, eskorpio, hori gutxi gorabehera denek badaki, bale. Claro, hemen zein da? Puntito bajarri izaro, zure klasetan bezala. Esan. Jendek oitura dauka, aran, nina ez eskorpio, bain igual gaurko anuntzioakin esate zaten, ni eskorpio naiz, o beste bat ez daize, o ni akuariota. Bueno, saiatzen naiz hor pixkat astrologia zabaltze honetan esaten eguzkia daukatela, ez? Azkenen astrologia zalako eguzkian bakarriatzen, gero, aipatuko duzu, baina, bueno, kasu honetan ebai, azaro 7ko pertsona horrek eguzkia eukiko luke, ez? Hori da pixka bat ere, aran eta nire intentzioa saio hauekin, ez? Zaten nion nik aran igargo izan. Pedagogia pixka egin berdugu, jendeak gauza batzuk erakutsi berdizkigu, ez? Orduan, lehenengo gauza horrekin puskatzia, ez? Ni eskorpio naiz, hori pixkat zuzendu berda, ez? Eta hau da, ni jaio nintzenean, ni azaroaren 7an jaio nintzen, egun hori aukeratu dugula, ez da ni eskorpio naiz, ni jaio nintzenean eguzkia eskorpion zegoen, ez? Hori da, jendea pixka bat, ulertzen hasteko edo. Orduan, eguzkia eskorpion zegoen horrez esan nahi du, bueno, eguzkia badoala zeinu ezberdinak rekorritzen, eta urriaren 22 buelta hortan, eta jartzen ditut egun, orain esan duko duzergatik, eguzkia eskorpion sartzen da. Eta eskorpio zeinuan pasatzen du hilabete bat, bai? Azaroaren, 20, 21, 22 horretan, bale? Zergatik 2 egun nahi naiz esaten denbora guztian, bueno, urtero ez delako egun eta ordu berdinean sartzen eguzkia eskorpio kasu honetan zeinuan. Bai, egutegia gure invento bat da. Orduan, unibertsoak graduka funtzionatzen du. Orduan, eguzkia eskorpioaren 0 graduan sartzen denean, eskorpio denboraldia hasten da. Eta hori batzutan da urriak 20, beste batzutan urriak 21, beste batzutan urriak 22. Orduan adibidez, egun horietan jaio den jendea, topatu daitezke 2 pertsona adibidez urriaren 21koak, eta segun eta ze urtetan jaio ziren, batek eguzkia Libran izan dezake, eta beste batek eguzkia eskorpion izan dezake, ez? Orduan, lehenengo gauza hori pixka bat ezberdintzea, ez? Orduan, hori ezberdinduta, edo hori argituta, komentatzea aurten zehazki eguzkia eskorpion sartu dela urriaren 22an, bai? Sartu zitzaigun, pasaren asteazkenean. Orduan, eskorpio denboraldia inauguratzen da edo hasten. Hori izango litzateke, zuzen hitz egin da, ez? Oso ondo, Izaro. Eta esango zenuke adibidez, eskorpio energia hau baita lehenagotik igual antzeman degula, edo nik adibidez, antzeman dut, ez dakit hor arrazoi bat dago, nik bakit baina kontatu zu pixkat. Eskorpio energia hasten geha somatzen lehenago, aurten hasi geha somatzen lehenago bereziki, eguzki, ez da bilelako eguzkia bakarrik mugimenduan, planeta gehiago, planetak ere badabiltza mugimenduan, ez? Orduan, dependetan nola doazen, batzutan eguzkiaren aurretik doaz, bere ibilbidean edo atzetik. Orduan, aurten bereziki, eguzkia eskorpiora iritsi baino lehenago, ja Merkurio eta Marte iritsi zaizkigu, ez? Orduan, naiz eta eguzkia Libran egon, bai izan dugu oso Libra, oso denboraldi Libra oso eskorpiano, ez? Energia eskorpio, energia sartu dalako, ez? Eta, bueno, ja, denboraldia pixkat azalduta eta ez dala igual beti eguzkia sartzen den momentun hasten, ez? Bestelako planetak bai,
zerikusia daukatela kasu hontan gaina pertsonalak, azkenen egunerokotasun hortan gehiago eragiten diguten hauek. Bueno, hasi beharko dugu esaten ez, Eskorpio energia hori hainbeste errepikatu du noiz, zertan datzan, ze kutsu edo ze desberdintasun edo ezaugarri ditu. Eskorpioren ezaugarriak, ez, pixka bat, bale, orduan. Puntonta iritsita, baita ere pixka tokatzen zaigu aklaratzea, Eskorpio energiaz hizketan ari garenean, ez garela ari hitz egiten Eskorpio pertsonetaz, ez? Eskorpio pertsonak zeintzuk izango lirateke. Bueno, Eskorpio naiz esaten duten hori, ja pixka bat zuzendu dugu hori. Eguzkia Eskorpion duen jendeataz bakarrik ez garari, ez? Zergatik, bueno, baita ere pertsona batek eduki dezake eguzkia Eskorpion, baina eduki dezake ilargia Eskorpion, eduki ditzake Merkurio, Venus, Marte, Jupiter, edozein planeta eduki dezake Eskorpion, inkluso ascendentea eduki daiteke baita ere Eskorpion, hipernodoa, bueno, karta natal baten, karta natal baten aurkitu ditzakegun, elementu edo planeta edo ezberdinak, ez? Egon daitezke Eskorpio, bai? Orduan, pixkat aklaratuta, Eskorpion bi buruz hitz egingo dugu kodigo batzuk emanez, ez? Edo klabe batzuk. Eskorpio zer da, orduan, hain baliagarria izango da? Zaro, barkatu, pixka borrosa ikuste dut, ez dakit ni naizen bakarrik, besteek ere bai, Igual. Bueno, Beto. Bapaten izan da, ez? Dakit, igual ni naiz, ez? Dakit baten bada honor esateko bestela. Bai, baten batek esatia baldin badu, nire irudia borroso ikusten da, edo ni ondo ikusten da zara. Ez dakit zer da. Bale, hauxe, bien. Zer da Eskorpio? Eskorpio, niretzat, borroso ikustera bai, aran ere bai, esaten dute, borroso ikusten gara bilek. Igual zuretik gaudelako. Obertura o konexioa, ez dakit ondo harrapatzea izun izaro. Biak borroso? Ez dakit. Ez dakit zer egin. Ja. Kobertura dut. Konexio txarra bezala. Bai. Entzun bioi ondo, lasai, bueno, ondo entzuten da. Bueno, ya está. Bueno, hau hola esatearen, ez? Ze planetai dagokio. Merkurio retrogrado. Bai, eta. Nabari da. Itzalen da honetik ere. Hau beste bateako. Hainbeste kontu. Bueno, Eskorpio energia hitz bat aukeratu beharko balitz. Aukeratuko nutken hitza da transformazioa. Bai? Eskorpio azkenean hitz egiten digulako zerbait atzean utzi behar dugu, zerbait askatu behar dugu, zerbait hiltzen utzi behar dugu, zerbait berria jaiotzeko, bai? Transformazioa hau da azkenean, ez? Morir para renacer, bai? Hau klabe edo kodigo orokor bezala hartuta, oain, Eskorpio energia handia daukaten pertsonak nolakoa dira, bueno, intensoak, bai? Adibidez, Eskorpio energia oso energia intensoa da. Sakona, bai? Intensidadea, sakontasuna, oso sakon, ez? Azkenean, pentsa egin behar duna da transformatu, orduan zerbait transformatzeko sartu behar da oso sakonera, ustelduta dagoen hori, eskutuan gordetzen dugun hori, oso eskutatuta, tabu den guztia, eta tabu den guztia esaten dudanean, sexualitatea, heriotza, emozio eta sentipen ez dakit, zeloa, posesibidadea, kontrola, manipulazioa, gauza hau denak eskutuan dauden hori denak, horiek sakonera jun eta horiek argitu eta horiek atera. Eta horrela esan da, badirudi Eskorpio dela super dark, iluna eta hala da. Baina ez da hori bakarrik, ez? Azkenean Eskorpio daukan talento edo superpotera handinetako bada transformatzeko gaitasuna. Transformatzeko sartu behar duzu, ez? Sakon-sakonean eta energia guzti horietan, bai? Orduan, bueno,
zeinu guztia daukate alde onuragarri bat eta alde pixka bat ezain onuragarria, eskorpioren alde onuragarria da transformatzeko gaitasuna, indarra, boterea, bai, boterea ondo ulertuta, magnetismoa, bai, hori dana, baina eskorpio gaizki erabilita bihurtu daiteke kontrola, bihurtu daiteke manipulazioa, bihurtu daiteke ditugun gauza. Zaki zerbait nahi diozun gaituzu. Bai, ez, eta netzate bai, askotan oso terapeutikoa bezala, ez? Behin eraldaketa prozesui eman ondoren, eta bueno, bazkenen, bai, evoluzionatzaia, nik uste esan dezunetikan pixka bat, ez? Azkenen proposamenare bai eskorpion askotan izaten dela, ba, hoxe, sakontasun horta, barne mundu hortan indagatu, esaten dezun bezala, ez? Ba, gauzi ilun horieko askotan beldurrak bai izan daitezke, ez? Hor dauzkegun blokeo edo gauza horiek, ez? Askotan ez digutenak uzten aurrea iten, edo bai hor alfombrazpin dauden gauzak, ez? Da tapa irikitzeo, astintzeo eta berbenga. Beldurra ematen du hasieran, ez? Ba, ezagutzen dugun ba, inguru edo zona hortatik ateatzea, baina batzutan bakigu ez gaudela guztiz eroso edo gauza batzukin igual lasai gaude, baina bakigu igual bizitzan proposamena beste leku batekin joala hori, bueno, ba, hoxe miniten egiten gauza horiei aurrein, eta, bueno, egun hauetan energia hori pilpilen egon da, ez? Eta lehenagotikan bai, hor, bueno, errepikatu dian gauza horiek, ez? Askotan garai hauek dira, ba, asignatura pendiente esatean bezala, ez? Pixkat hor, miniken diguten gauza horiek berriz ateatze hori, eta da, bueno, aukera balin badago. Sakon sartu, aztertu, eta ja behingoz hori gainditu eta aurreiteko garai politak, ezta? Hori da, bai, azkenean eskorpiorentzat ere hitz politia nahi asko gustatzen zaidana, eta bueno, azkenean lehen igual oso erabilia dago ere, baina alkimia izango litzateke, ez? Alkimia, garai bateko alkimistek egiten zuten, beruna bihurtzen zuten urrea, ez? Alkimia edo nahi ere gustatzen zait baita ere konposta, bai, azkenean konpostera batera botatzen dugunean organikoa, konpostean zer gertatzen da. Usteldu egiten da materia organikoa eta hor transformazioa dago, energia liberazio bat dago eta bihurtzen da ongarri, ez? Hori bada eskorpio, ez? Transformazio hori bada. Baina eskorpio badu ere arrisku bat eta da metatu, pilatu eta hor gelditu buklean, bueltaka, enrokatua eta ez ateratzea eskorpiori askatzea, soltatzea kosta ite zaio, baina lan hori egitea lortze balin badu, ba, askotan kontatu izan dudana klasetan taula bezala, ez da gogoratuko izan, baina eskorpio azkenean da lorategiaren iskinean dagon ximaur montonera handi hori, baina ximaur horretan sartu eta murgildu eta kaka hori dena, kaka hitza ez genuen aipatu nahi, baina eskorpiorekin atera behar du. Kaka hori dena garbitutakoan behian topatzen dugu lorategiko lorerik ederrena, ez? Azkenean altxor hori badulako eskorpioak, ez? Tunel ilun batean sartzea bezala, tunel ilun horretan gaudela, eskorpio bada konfliktoa, eskorpio bada sufrimendua, eskorpio bada beldurra, eskorpio badia gauza guztia denak, baino ausartze bagea eta horri aldenari guztiari aurre egiten balin badiogu tunelaren amaieran topatzen duguna, hurrengo hilabetean Sagitarioren argia, ez, izango dela, hori izugarria da, ez, bueno, eskorpio probablemente bada 12 zeinuetatik gaur egungo gizartean pixka bat, ditzen edo kudeatzen zailenetako. Baina esan dezu, ez? Urrengo, bueno, urruna datorren energia horri bidea emateko ere, guain lanketa hoitie badegu eta askatzen badegu, edo hor sakontasun hortan sartzen bagea gero aukera emango dugu, ba, berri horri ere bai atek irikitzeko, ez? Ezpadeu atek irikitzen, edo beteta baldin badeukagu gure etxea, ba, berri horrentzate lekuik ez da behatzen, ez da? Bueno. Hori aurrera gultzengo dugu, baina garrantzi hori askatzean ere bai, gauz berri. Hori da eskorpioren talentoa edo
superpoterea, ez? Gustatzen zaineri, zeinu bakoitza badu superpodere bat. Eta Eskorpiorena da, gazteleraz esaten den eliminar para iluminar, bai? Niri hori asko gustatzen zait, da, eliminar todo lo que ya, no? Kadukatuta gelditu den guztia, eta gero, badokagu sekzio bat, astrologia praktikoa egunerokoan nola, eta hor ikusiko dugu, kadukatuta zer gelditzen zaigun, etxean, bizitzan, nire gorputzetan. Orduan bada hori Eskorpioren lana, ez? Eliminar kadukatuta gelditu den guzti hori, ustelduta, balio ez duna, ja, energia estankatu iten delako bestela horrez, eta hor bai Eskorpio behar du egin, kompost edo alkimia lan hori, ez? Dela formaz aldatu, transformazio horretan, alkimia horretan, energia liberazio bat dago, eta emaitza edo sortzen duena bada ongarria. Izango izateke pixkat Eskorpio ulertzeko, ez? Oso ondo izaro. Eta ez dakit, gaur nahi dezun, zuri hainbeste gustatzen zaizun mitologiakin bai, hola, erlazio batin, bai, ez da pozik jarri zean. Bai, oso pozik, nahi mitologia izugarri pila gustatzen zait, eta astrologia beti esaten dut, ez, da matematika eta mitologia simbologia, ez, pixka bat uztartzea. Baina, lehenago, ara, ondo iritze bat zaizu, hemen, uste dut pare bat, pertsona bat daudela, oraindik zuzenean, sartu bat erean dabil jendea. Nik galdera botako nuke, norbaitek nahi baldin badu galdetu edo aipatzen joan, ikusten ari diren pertsona hauek, bere kartaren natalaren ezagutza baldin badaukate, ean nahi diguten kontatu, beraiek zer duten Eskorpion, bai? Baten batek eguzkia badu, edo ilargia badu, edo dena delakoa, libre hasteko galderak edo komentarioak egiten, nahi dezunean, bale? Idazten joateko, eta baten badalin badau igual ez dakina zehazki, baino badakin nik igual informazioi dauketelare, nahi bau galdeture bai, igual bere karta nik daukatelako men, laste galdetu nahi badezu, ez? Igual zuek ez daukazue igual momentu hortan karta, baino nahiko bazene jakin, ni bentsat irikita galdetu. Aran, nik ze hauket Eskorpio, no, ze gertatzea hortik, ez? Azkenean aran, badaukagu, ez? Pertsona desenteren karta natala daukagu, orduan norbaitek nahiko balu bere karta begiratzea. Bale, mitologian sartzeko, aipatu beharra dazkagu, claro, astrologiak eta mitologian non egiten dute bat, azkenean planeta bakoitzak arketipo baten ordezkari da, inkluso planetek ere izenak badituzte ja mitologikoki, erromatar mitologiako jainko eta jainko zenak, ez? Hortik ja badugu hartzen dugu lotura eta horreia eramaten gaitu mitologia zehatz batzuetako jainko eta jainkosak aipatzea, bai? Orduan, zautzen dautene badakiten mitologizalea, kartazalea eta holako gauzazalea naizela. Orduan nila atera ditut hemen gauzatxo batzuk erakusteko, orduan, hemen ateratan neukan karta lehenengo, hau Eskorpio da, ez dakit ondo ikusten da, alderantziz ikusten da. Nik isko xamar ikustete, borroso ikustetelako baino, ez dakit besteke oendikan jarraitze duten. Ez dakit, hemen jongo naiz nire ikusten, Eskorpio, besterik gabe, Eskorpioren ikurra, hau dala, bale? Eta... Ondo ikustietu dute da, elme baten modukoa, hola, gezi batekin bukaeran, emeren bukaeran, hola gezi bagoraka, ez? Hori da. Eta pixkat ere gure ikusleei, astrologia txin bat erakosten zutagatik, zeinu bakoitzak badauka regentea esate zaiona, bai, askotik badakite. Regentea esate zaiona, eta da, zeinu hori ordezkatzen duen planeta, izango ditzateke, bai. Orduan, Eskorpioren regentea, esan behar dugu, bi regentea ditula, bai? Regente tradizionala, Marte zala, baino Marte zen gaur egungo regente modernoa deskubritu izan arte, bai? Pluton deskubritu izan arte. Pluton deskubritu zanean, Pluton hartu zen Eskorpioren regentetzat. Eta Pluton, non daukanik, Plutonen kartatxoa baita ere, ez dakit, ondo ikusten den, gerturatuko de pixkat, Bai. hauxe izango litzateke Pluton, bale? Orduan,
Pluton, eta hemen aterako denik txuleta eta erabiltzen ditudan beste nire liburu gogokoenak edo, hau bada Las diosas de cada mujer, bai, Jean Sinoda Bolenena. Eta hemen pixka bat, jainkosei buruz eta hitz egiten du, orduan hemen joan naiz ni begiratzera, Pluton badalako mitologia greziarrean Hades dalako, bai? Orduan, pixka bat hemen, eta ez bera hasiko orain honen inguruan kontatzen, baina norbaitek interesa baldin badu, Hadesen mitoa eta Hadesek nola raptatu zuen Persefone, ez? Egun el rapto de Persefone, Hades, bueno, honek guztiak zerikusi handia dauka Eskorpio energiarekin, ez? Egun, bueno, hau pixkat, hola, botatzen dugu, informazio gizan, norbaitek jarretu nahi badu sakontzen, eta Plutoni eta Hadesi deitzen zaie el dios del mundo subterráneo, bai? O el señor del mundo subterráneo, el señor del inframundo, bai? Gauza denak, ez hitz egiten dira Plutoni buruz, bai? Orduan, bueno, Pluton, Hades edo Pluton izan Rea eta Kronosen semea, bai? Eta Persefoneren sekuestratzaile gerora senar bihurtu zen, ez? Eta Olimpoko 12 jainkoetako bat, ez? Hori izango litzateke Pluton, bai. Plutonen baliokide femeninoa, bai? Jainko zetara june balin badegu, hor aurkituko genituzke Hekate, bai? Hekate badalako pixka bat misterioarekin edo asoziatzen den jainkosa, bai? Eta eskutuan dagoena, misterioa, pixka bat tematika guzti honekin asoziatzen den jainkosa dalako Hekate, eta Hekate ere Persefone, Hekate horrek ere Persefonekin lotura dauka, ze Persefone Hadesek raptatuta eduki ondoren, gerora inframundo horretatik Persefone etorri zanean hor, Hekate lagundu zion, bere ama Demeterren aizpa bezala, Persefone honi, bere bizimodu berrian, eta ez, hori pixkatola, pintzelada mitologikoa, norbaitek hor gehiago investigatu eta zera egin nahi badu. Eta arketipoekin lotura eginez, badago beste tresna erraminta bat, ni orain ezina pixka bat koketeatzen, eta da tarota, bai? Eta taroteko karta askok ere badaukate analogia handia, astrologiako zeinu eta planetekin, ez? Orduan, tarotetik bi aukeratu ditut, eta bat aipatu dugu ja, atera dugu pixka bat kontzeptua, eta izango litzateke eriotza, ez? Taroteko 13. karta hau, bai, eriotza, azkenean Eskorpio Pluton da morir para renacer, ez? Transformazio hori. Eta baita ere taroteko 15. arkanua dela deabrua, ez? El diablo, hau ere, baldotzen da, energia eskorpiano, plutoniano horrek, bai? Orduan, bueno. Holako pintzeladatxo bat, gehiegi sartu gabe, jendea pixka bat, botatzen juteko, erlazio horiek, ez? Harreman horiek, ez? Azkenien, bai zerua, bai lurra, bai natura, bai urtaroak, ikusiko dugun bezala, bai jainkoak, bai jainkosak, bai tarota, bai astrologia, bai dena azkenean erlazionatuta dago, ez? Eta guztiak badola bere analogia, ez? Azkenean. Horren pixkat, aipatzen duzun gaiakin, ez, hor, raptazioa, gero guain taroteko bisimilekin bai, orduan, bai, jendeak ez, galdetzen du, zer gertatzea, ez, naiz ondo sentitzen, omo inkomodo, edo jo, nao, ez, momentu sakonaria, ez, taulako energiak sentitzea, edo sentsazio izatea, ohikoa da. Hemen izan baita gomendioa pixkat, ez, horren jatorria pixka bidatu, eta horri transformazio horta hori da. Normala da, Eskorpio denboraldia, gaina Eskorpio denboraldia koinziditzen du batez ere azaroarekin, ez? Urriko azkeneko astea, gehi azaroa. Gau beltza da gau baita ere, urriaren 31 gau beltza da, gau beltzan ez, esaten dute ez, la línea entre los vivos y los muertos, fin dagoela, bueno, Eskorpio denboraldian gaudelako, ez? Gero azaroaren ez, ateratzeo, bildurrak azkenen hori da gau beltzan, ez, gure itzalan zatia izango zan pixkat, ez?
Hori da, itzala ere da, ez? Eskorpio eta Plutonen beste hitz potente bat, eta hori ez, azaroaren bata, santo guztien eguna, azaroaren bia animen eguna, bueno ez, hor, erlijiotik, elizatik, da beste zenbat tradizioetatik ere, egun hauek ez, badira oso ilunak, eta azaroa ere, bueno, ez, azten Barruako garaia, ez? sartzen, eta batez ere eskorpio da hori, ez, barrura sartze hori, ez, egun inframundo hori, inframundo, bueno, bere garaian infernua, eta, bueno, sinizkei ezberdina sartu ahal izan dituzte, zer da benetan, gure inframundo horretara sartzea, ez, gure subkonsientera sartzea, gure itzala, ez, astrologian ere, 8. etxearekin, bueno, pixkat astrologia gehiago dakizuten entzat, 8. etxe horrekin ere analogia hori, ez? Gure subkonsiente horretara, gure barrura sartu, barrura begira jarri, klaro hori zaio gustatzen inorri, aran. Zeini gustatzen zaio, barrura begira jarri eta bakoitzako bere txokolatiak nahasten hastea, hori ez du inorrik egin nahi, ez? Egun, beti kanpora, beldurra kanpoan jartzen dugu, boterea kanpoan jartzen dugu, dena kanpoan uzten dugu, eta hartaka, hemen zerbait ez badi ondo, badaukagu kulpak eta zeak kanpoako botatzea, ez? Oso ohikoa da ere. Bueno, eta ze barrua sartze hontan gure atal gustoko nahi pausua emango diegu? Venga, zein da gure atal gustokoena? Striptiza. Striptiza egingo dugu. Vale, bueno, orain iritsi da gure programako momenturik interesantena. Barrua sartu, baina ikea barrua gea eta bain dena kanpoa atetzen hasiko gea. Hori da. Orduan, Aranek eta biok estrenatu nahi dugu hemen sekzio hau. Programa guztietan egingo dugu, eta da gure striptiza. Vale. Lasai ez gara ropak entzen hasiko, eta homen intentzioa ez erakusteko inorri, baina striptiza deitu diogu aldiro, dagokion zeinuari buruz kontatuko dugu bai Aranek eta bainik gure kartan zer daukagun horren antzeko edo analogo. Bai? Baina, beira, Aran, hemen guk striptizean hasi, baina lehen baten bat ja animatu zaigu. Orduan hemen, Luis Marc, Arratsaldeon, esaten digu, kaixo bikote, nik ipar modoa dut Eskorpion. Zer esango zenidakete? Ez da gutxikin hasi gainea, Hau da, striptiz... Bai. Bueno, hola, eguzkia, iargia eta ascendente izango leke hola kartan lehenengo begiradan ikusteieunak, eta ipar nodoa bai da pixkat, norantza ematen diguna, ez? Egon nodoa da, gu eroso sentitzegean zonalde bat, eta pixkat bizitan xedeoi edo bidea markatzen digu hor, egotik iparrera izango zen, ez? Orduan da pixkat hor, bukaerako zerbait, ez? Gure bizitza osoan hor, gure helburu, gure bizixede, horren iparnodoi, ez? Orduan, bueno, izaro, zer da iparnodoi Eskorpion? Potente, Bai, iparnodoa da gure faro bat, ez? Norantzko bat. Noruntz da, nire bizitza, bai? Orduan, iparnodoa Eskorpionak pertsona batentzat, noruntz da Eskorpioruntz da. Horrez esan nahi du, bueno, transformazio horuntz, bai? Askatu beharra dana bada pixka bat Tauro, bai? Iparnodoa Eskorpion daukan batek bai ala bai, egonodoa Tauron dauka. Orduan Taurok badu tendentzia akumulatzera, ez? Edo hemen horrela da, hau dut, hau neria da, eta ni hemen gelditzen naiz eta ez dut aldatuko eta horrela izango da. Orduan Eskorpioren inkomodidadea ez zaio gustatuko. Orduan, adibidez, konversazio inkomodoak, bere zona erosotasun, zona konfort esaten dena, ez? Erosotasun zona horretatik ateratzen duen edo zer ez zaio gustatuko, ez? Iparnodoa Eskorpionetan pertsona bat, ez? Orduan, bera bai geldituko da, bere Tauroren finkotasun horretan, eta ez, horrela da, gauzek horrela beti funtzionatzen dute, listo, hemenik ez dut aldaketarik egingo. Eskorpiok, iparnodoak Eskorpion eskatzen dio etengabe transformazioa. Osa, etxe aukiko orduan bete-bete inda, ez? Igual, bai, arropa, oendala 20 urtekoak, gauzak bota gabe, hau bazpada, sentsazio izango zen pixkat, ez?
animatzen bada galdera egin digun pertsona komentatzera, baina bai, aurreikusi dezakegu egon odua tauronakan pertsona bat izango dela pixkat sindrome Diogenes, gauzak akumulatu eta akumulatu eta akumulatu. Ez bakarrik etxean, gorputzean ere, bai? Akumulatu, akumulatu, akumulatu eta askatzea, ez? Hor begiratu beharko litzateke ere, nodoen ardatz hori ze etxetan ematen zaio. Bai, izan pixkat tauron esan dezun gordetze hoi eta erretenitzion pixkat adibide bat jartzeatik. Bai. Bueno, animatzen bada pertsona hori zerbait gehiago esatea. Entzuten da pum, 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 momentu batean. Ez barkatu, Nire bizela una ez dakit aidan horretan edo jalako batean pum, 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 hasi da. Bale, Luismak esaten digu baiet, ala da bai, pentsatzen dut, hoxe, gauzak akumulatze horri buruz, aitu dala, bai. Bale, eskerrik asko, zure aportazio negatik, bai. Bueno, Aran, zoaziko zera striptizarekin? Bai. Bueno, si barko deu. Pixkat ondo esan dezun bezala, azkenen bai, ez? Hor, eskorpion, bueno, gero igual zuko beto azalduko zu baino, energia horrekin bai zer ikusi daukatenak zango leke Pluton planeta bezala eta 8. etxea. Nik eskorpion daukat ilargia. Aipatu berrieten bezala, guztian da gero, ilargiak garrantzia handia du, ez? Ilargia azkenen gure behar emozional horiek betetzeigun eta hortikan elikatzen gehan planeta da, ez? Hortikan zaten duen aurrun eskorpio neukitza, intensidade maila hoi, prozesuak eraldatzeko, bizitzako adin eta etapa desberdinetan ebai, botere hoi, impultxo horiek, jundia ebai moldatzen, ez? Eta goendiken ebai batzutan, intensidade hoi, ez da? Txiste matin nahi batzu izaro, igual alde ingoet, o... Ez, txistea ez, baina ilargia eskorpion daukazuten pertsonak oso intensitatzea. Bueno, eskorpio intensoa da, ez? Orduan, ilargia azkenean ez, ze behar duzuzuk emozionalki ongi egoteko. Orduan, emozionalki ongi egoteko intensidadea behar duzu, bai. Eta transformazioa. Etengabe, ez? Hor, barrua behiratu hoi, indagatu, sartu, atea, beste bai xirikatu, bueno, behaien zona konfortotatik ateatzeko, eta hoi gutxi balitz, eskorpion energiari lotutako Pluton planeta beha ere, hortxe dauket, ze iruditzen. Pluton beha eskorpion dakazu, fenomeno. Pluton dago bere etxian, horre izaten zaio bere etxian dagoela, ez? Bueno, esan beharra dakagu ere bai, Pluton eskorpion egotia badala ezaugarri generazional bat, bai? Pluton oso mantxo da, dijoa, Plutonek urte asko egiten ditu zein batian. Millennials deitutako generazio guztiak Pluton eskorpion daukazuten. Bazeate generazio bat, probablemente terapeuta asko atera den generazio bat, ez? Bai eskorpio, bai Pluton terapiakin zuzenki relazionatuta dago, ez? Azkenean, eskabadora barru-barrura sartu eta ez, emozio horietan lan landu eta ez, bai. Eta nire kasu gaina, 4. etxea, azkenen da sustraian, norgean, eta hor, etxeko barrukoak, eta 5. etxea izango zela pixkat, identidadean espresio hori ez, nondikan egiten deten, besteek elkar banatzen deten ez, espansio hortan ez. Hori da, azkenean zure espresatzeko moduan Pluton dihua hemen, ez? Pluton batekin zuaz, zure mundu emozionala eskorpianoa balin bada, eta zure espresioa plutonianoa balin bada, oso eskorpiana zarela esan dezakegu, naiz eta eguzkia ez duzu, ez? Eskorpion, baina baduzu eskorpion energia handia, evidentemente. Ikusleak ere konturatzeko, ez diela eskorpio bakarrik eguzkia eskorpion dutenak. Ilargia eskorpion dutenak ere oso eskorpio dira. Eta denok azkenean dazkau zeinu guztik, ez? Egia da, potentziatugu edo ez, baina berez zeinu eta planeta guzti dazkagu gure baitan, eta izango zen, ikustea, ze erlazio dago noien artean, zenek hartzen duen dominantzian bat,
Eta zure kasun adibidez, Izaro, Eskorpio zonaldei nola Berez, bueno, nik eskorpion berez ez daukat planetarik, bueno, Aiba. badut Urano dut, baina Urano eskorpion jende asko daukagu, hau ere generazionala da, orduan horrek ez dit aportatzen niri ezaugarri pertsonalik. Baino, eskorpio ez, baina Pluton nire kartan bada oso personaje dominantea, bai. Zergatik, bueno, nik Pluton lehenengo etxean daukat, bai. Orduan, lehenengo etxean daukagun edozer planeta oso potente ikusten da, ez? Azkenean lehenengo etxea da, zerekin ateratzen naiz ni mundura, bai? Orduan, ni mundura Plutonekin ateratzen naiz. Lehenengo etxean daukaguna da, eskaparate moduko bat, bai? Orduan, lehenengo etxean daukaguna da, pertsona bat ikusten dugunean, hasieran ematen dugun impresio hori, ascendentearekin batera. Orduan, Pluton eukitzea lehenengo etxean bada, pum, osea, como una entrada muy potente bezala. Ez? Eta hori gutxi ez balitz, aran, Plutonek eguzki aukitzen du. Hori da, Orduan, bueno, astrologiana gehiago dakizutenek, kuadratura bat egiten dit eguzkiakin, besteentzat da, bueno, Plutonek nire eguzkia ukitzen du, ziprestitzen du, orduan naiz eta eguzkia ez dudan Eskorpion, beste zeinu batean dut, nire eguzkiak badu Plutonetik asko, ez? Eta ez bakarrik eguzkia, Venus ere ukitzen dit. Orduan, eguzkia dela gure identitatea, eta Venus da, zer gustatzen zaigu, zer ematen duen plazerra, nola remantzen garen, hori dana Plutonek ukituta dator, ez? Orduan ere bizitzan transformazioa da lema konstante bat. Eta hori gutxi ez balit, ipar nodoarekin konfuntzian dago. Bai? Ipar nodoaren ondoan dago. Orduan, lehen esan badugu ipar nodoa dela noranzko bat, nire noranzko faroaren ondoan Pluton dago faroan atzekaldean eskutatuta. Bai, orduan, bueno, horrek beldur handiak ekar ditzake, eta, bueno, gero bizitzan zehar, urteetan aurrera egiten zoazen enean, bada Plutonekin adiskidetze bat, ez? Eta hasiera baten Plutone beldurra ematetik, gaur egun ja, Pluton besarkatzeko puntuan dago. Bizitzak eramaten zaitu, bizipen esperientzia oso plutonianoak edukitzera, eta transportatu dituzunean, hasieran esan ditugun tunel ilun horietatik ateratzen zeanean, ez taldean, Sagittariaren argiarekin topiten. Alkimia egiten bukatzen duzu, transformazioa bihurtzen da zure bizitzako lema potentetako bat, eta pentsa, Eskorpio zinuan ez errezeuki eta hainbeste energia Eskorpianoa. Bueno, hau jendeak kontun eukitzeko, ez? Alde batetik hau bestetik, izan daitekela kasuan naiz eta hasiera baten igual karta ikusi hutsakin, ematea Eskorpio energiatikan, hainbeste zaukagula, ez? Pertsona horrek hainbeste zaukala. Ze adibide desberdinak, baino, biake batzen gaitu noi, ez da horretik gaude hemen Izaro. Bai, eta gero ja, bueno, hau ja da, igual batzui komplikatu egingo zaie, baina ni bote egingo dut, eta galdetu bezala. Aranetan ere kompuesta, beste eta astral mota bat da, kompuesta bat egitea, ez da sinastria, jende asko agian sinastria entzuna dauka, dela bi karta aztertzea. Kompuesta da karta bat eta karta bat juntatu, eta precisamente Eskorpioren fustio hau, ez? Eta bi karta elkartuta karta berri bat sortzen da, kompuesta ditzen zaien. Aran eta nire kompuestan zenbat planeta ikusi genituen Eskorpio, 4, 5. Gehienak, bai. Tope, ez? Orduan, aran eta nire kompuesta horretan oso Eskorpiona gea, ez? Orduan, hemen txegure, lehenengo striptease honetan, taula gainean, uste dugu. Gaurko saioa nola utzi bain gabe, ez da, Izaro? Bai. Bueno, eta ja praktikotasuna jaitsiko gea, gure lurrea jaitsiko gea, nahi hainbeste gustatzen daiten onta, ez? Zertako da proposa garaia orduan? Zertako da proposa garaia, Aran, konta iguzu. Zertako da proposa honetan, gure bi bloke nagusiak, autoezagutza eta autoezaintza. Autoezagutzaz bastante hitzein dugu, baina orain autozaintza fase honetara pasata, hemen ja, Aran, zuri uste izut, venga, zure
Aran Bai, roda, bueno, gomendio, autoz ezagutzan ingurun, ba, hoxe, ba, terapietako, eta esan deguna, ez? Ba, blokeo hoiei, ba, lupa pixka jarri, aztertu, sentitu eta transformatzeko oso egokia izango zen. Bai, askatzekoa, bai, hoxe. Eta batzutan, bueno, hoi gero igual, autozaintzain lotuta, ez da? Ba, oso egokia, ba, etxea txukuntzeko, garbitzeko, lehen aipatu duzun, kadukatuta dauden gauza horiek, ba, botatzeko. Ba, adibidez, etxeko botikinen dauzkagun produktuak, ba, igual esan dezuna, ez, ba, pastilla batzuk, behiratu, kadukatuta daudenak fuera, eta kadukatze hortaz aparte ere bai, erabiltzen ez ditugunak bai, kadukatutat jotzea, ez, ja da, garai bat, edo behar ez ditugun gauza horiek, hilda geratu dienak, edo bestelako etapa baten geratu dienak, ba, ustea. Berdin, arropakin, armarioa txukuntzea, gela txukuntzea, orduan, bueno, atea behar ez dugun hoi, arintasun hoi, berdina ideiekin, pentsamenduakin, gure bizi filosofiakin, balorekin, igual ja, atzean utzen diteu pentsakera batzuk, bizitzan, bueno, aldaketa horiek ez. Igual, askotan nik kosmetika naturalakin dala nitxetela, ringana etxeakin, ba, noiz bai, jendea gaina, baina, ba, bueno, autozaintza bide honetan nahiko sakondi joazten ere bai, aipatzea jate, ba, eozerkin izan daiteke, baina aipatzea jate igual. Jo, hartu nahi, baina dauzkat igual, oantxe erosi berri, edo pote deixente dauzkat, eta bukatu arte itxoingo eta. Bai, primeran, baina hoi azkenen batzutan da hoi, kostatzen zaigula baita askatze hoi. Garbi balima daukau, bueno, edo produktu horiek ba, dauzkaten konposaketagatik badakizula ez dela hain onuragarrik, ba igual benetan askatu oparitu modu daude, baina daude bai, kentzen jutea kapa horiek, ez? Ba, askotan elikadurak pasatzea na. Azukrea uzten hasiko naiz, azukre txuria, ba, bueno, ba, gomendatu jatelako, eta, bueno, ba, irakurriak informatu naiz, eta hauen kalteak eta ikusita, ba, nahi dut, ba, gutxitu, edo, bueno, bintzat, etxediken kendu. Jo, ja, esateate, jo, pues, dauket pote bat bendikan, eta hori bukatu arte, ba, kontsumitzen zaitukoet. Orduan, bueno, ja, garbi balima daukagu, zerbait hil balima da, utzi, apego horiek, fuera, ez? Momentu importantea, ze azkenen, ez da eukitze hori, ez? Da azkenen, salto hori emateko beldurra da, aitzaki bat, ez? Gauza horiek eukitzea, benetan garbi bali maukagu zer dan nahi deguna, zer dan askatu behar deguna, orduan. Eta bai, elikadurakin, bai, dena, ez? Ba, barrena garbitzeko ere garai ona da, ba, nahi badeu ba, diuretikon bat, edo infusio depuratibo batzuekin, edo, bueno, ez? Arindu, udazkenen bai, ez? Ba, ostoak eta hor aldaketa bat eukitze dute baita zuaitzek, ez? Bada, pixuak entzen jutea. Eta arropana esate dunen ez da itxura Venus alde hortatik bakarrik da, arintasuna mentala, materiala, garbiketa sakon bat. Eta izan, Ba, nahi ateratzen zait esaten duzun honekin lekua egin, ez? Azkenean, lekua egin. Lekua egin, ze gero Sagitario dator, eta Sagitario beti dator abundantziaz, eta oparotasunaz. Askotan, abundantzia gure zai dago, abundantzia zentzu guztitan, abundantzia gure zai dago, baina ez da etortzen ez diogulako leku ikiten. Eta ez diogu leku ikiten gauza zaharkituz beteta daudelako leku horiek. Gauza zaharkituak, ba, esan dezunak, kadukatuak, hilak, ustelduak, baino kostaite zego, ez? Da zeratik kostatzen zegoen beste askatzia, ez? Orduan, justo orain, Eskorpio hilabete hau da supera proposa askatzeko, ez? Eta hemen kontatu nahi dut, goizean hau pixka prestatzen nahi ginela, etorri zaineri aspalditik entzunan kontzeptu bat, eta da falacia del coste hundido, esate zaio, gazteleraz. Zer da falacia del coste hundido? Azkenean da, kalte egiten dizun zerbait, ez duzu askatzen, hori edukitzeko eta mantentzeko egin duzun esfuertzua hain handia izan denez, ez duzu askatu nahi hori. Baina, aldi berian, kaltea izaizuiten,
eta ez dio uzten lekua zerbait berriari, ez? Eta adibidez berdinak jartzen genituen, edozer gauzekin, izan daiteke harremanakin, Bai, izan patroiak, lan batekin, ez? Eta lanarekin jartzen nion adibidea arani zala. Zenbat jende ezagutzen dugu badagola lan batean jata nazka inda, eta galdetzen dizunien, bueno, utzi zazu, eta baizea nola utzikoet, 20 urte damazkit, kriston soldata dakat, antigüedadia dauzkat, jo que se plus eta ez dakize guztiak, ba hori, urteetan zehar esfortzu bat eginez lortu duzuna, baino momentu honetan horrek kalte izugarri dizu, baina kostatzen zaigu askatzea asko, pues, kostatu zaigun guztiagatik, ez? Eta horrek badu izena dut da falazia del coste hundido, eta claro, horrek oztopatzen dizu gauza transformazio hortan, ez? Hiltze hortan. Bai, hori da. Ez duzu askatzen, ez duzu hiltzen uzten hori, horri atzea estankatuta, eta bai, bale, oso ondo, lortu dituzu izugarriak, baina momentu honetan kalte egiten nahi zaizu, ez da, hori. Azukre potoakin esan dezun berdina. Nola botako, eta ez da bota, opari den dezakezu, baina jendearen sentsazio hori de galdu, ez? Galdu, askotan galtze horrek kriston beldurra ematen baina galdu hori da berriari lekua egin, askotan, ez? Orduan horre, dejar ir lo que se está yendo, dejar ir lo que ya ustelduta dagona, ez? Orduan, dejar ir, soltar horretan, ez? Ba, eskorpio oso ona, ez? Horretarako. Eta horre, esan dezuna, ez? Netzat gaur, askotan, bueno, ba, igual bai goza materialagoko aipatituta zira, baina harremanak, lagunak, ingurua, patroiak, gure barne sinismen horiek, bai ez, igual askotan bakizkiu, baina, bueno, ba hor klik txiki bate bai, garrantzitsua da, ojo, ba, haukin noten naiz, bueno, utxura dalako, bueno, ba, igual batzutan jakitea ez, nondikan bai, nondik ez, zerkiten digun hona, bukatu bali madia harreman batzu, bukatu ja, ez, oide onartze, bukaera, ez, benetan sentitzen deunen, ez. Eta joaten dutzea, ze igual sentitzen dugu bukatu dela, baina kostatzen zaigu guri onartzeare bai, eta joaten duztea, ze igual hor gero apego, beste falazia hortan sartzen gara bai, ostra, hainbeste urte txikitako lagunak, erlazio bat 20 urtekoa, nola posible, ez, ezin eta galduo, hainbeste den bota gero ez, sortu deun horrekin, bueno, etapa bakoitza berria da, eskertu denbora hortan pertsona horrek, arropa horrek eman dizuna, eta berria hilekoa inez. Bai, zentzu horretan aran, kostaitezego asko, orduan, zer erabili ezakegu, zuk zer erabiltzen duzu? Zer herramientak, gomendio batzuk. Zerbait askatzea, soltatzea, kostatzen zaizunean, zerri botatzen diozu eskua, zer erabiltzen duzu. Nik baditut ere pare bat gauza hemen erakusteko, agertu zer daukazen erakusteko. Lehenengo errexena eta ibiltzeko olio esentzialak, azkeneko denboraldin gaina prozesutan ibilitutenak. Ba, igual, denbora tarte honi, batez transformazioa beha, transformation olio esentzialan sinergia baba dago, oso potentea da. Egia da, bitu, bida, izaro kortxe. Izan zu bazpa onduan, bai. Egia da, olio esentzial hau oso potentea dela, eta transformazio prozesuetan bakoitza segun ze puntutan dago, bueno, azkenen gero lagundu behar da, ez? Azkenen lokatztartea hor sartze hortan bai, ez balima gaude ondo lagunduta, batzutan ataskatzea aukeu, eta igual kolapso baten sartu, o kontu zibili behar da. Olio esentzial hau bai da proposagara iontako, baina gomendatuko nioke, bai pixkat olioak ezagutzen ditu norbaiti, edo autoezagutza eta autozaintza prozesutan, bueno, ja, denbora da makin bati, eta honek mutu dezazkeen gauzak, jasotzeko eta aurreiteko gaia norbaiti. Eta beste lasko guzatzen beste bat da, release, mentxe daukat. A ber. Ezakit ikusten dan. Bai. Hau de beste sinergia bada, eta hau da debe pixkat, dejarri, ez? Iragana atzean duzteko, askatzeko, eta baita berri horri eta balioarekin, eta gure barne indar horrekin, pixkat
empoderamendu puntu hortatikan, edo gehan hortan siniste hortatikan aurre eta ez. Soltar, baino gero indarra hartuz eta gehan hortan, ez? Konfiantza hortatikan. Hori. Eta hauek, zaketor ikusi duten, hauek egia da sinergia batzu dira, ez dira olio esentzial sinplek, eta hauek justu bi hauek aipatu ditutenak Jon Libin etxekoak dira, eta ezin dira dendatan aurkitu. Egia da kolaboratzaileen bidez, ozak nola esan dezu izaro zukru alobeto jakin gozu, ni zure bidez erosten hasi nitzala. Dia marka batzuk distribuidore bitartez erosi behar. Eta segurazki gaur hau entzuten dutenek askok hartu eta Googleetik Jon Libinea jongo dia, Jon Libineko web horrira iritsiko zeate erosi nahi bazute, baina Jon Libineko web horritik zuzenean erosten balin badute, izugarri garestiagoa atatzen da distribuidore baten bitartez erosita 24%ko deskontuak da. Orduan, eta ez da hori bakarrik, ez azkenean olio esentziala kontu handiakin erabili behar da asesoratuta, eta, etxe honek zehazki duena da, olioa saltzen dizun pertsonak ez dizu bakarrik olioa saltzen, asesoria zerbitzu bat oso bat eskaintzen dizu, ez? Orduan, hemen botatzen dugu. Norbaitek interesa badu, galdetu lasai. Ni gaina guain, neren prozesu azken urtetak kontan, hain lagungarri izan zaizkit, egia da, bai, herri mailan eta ingurun, jendea galdezka hasi zait, olio esentziala nola, eta beste, eta, tailer txiki bat bai sortu nun, eta guain errepikatuko dut baita azaroak 11 atxalez, doakoa da, pixkat informazioa, erabilera, garrantziak, kalitatena pixkat irikia dira, eta gero nik nire gomendio batzu, baina, pixkat nola erabilire bai, beldurratzaielako eduki behar, baina erabiltzen jakitea iritzait garrantzitsua dela orokorren, markaik eta aipatu gabe, ze produktu daude merkatun eta nola erabili egunerokotasunen. Gero, gomendio batzuk eta hola igual aipatzitu, baina, Eta gero, netzate bai garrantzitsuk die, ondo funtzionatzea dizkiate, igual ez da hain praktiko zen, baina mineralak. Orduan, aipatuko ditut bi harri, bat da, hau, sanazioak erabiltzen da, malakita da, berdea gaina oso polita. Prozesu hauetan, sakontasun hortan eta pixkat laguntzen du, ez? Sendatze hortan eta transformazio horren ondoren, minoi arintzen. Eta geho, egia esan da, eskorpio bea ere, naiz eta aldaketa badan, bakoitzak segun ze etxetan daukan, ze ikutzen dion, posible da aldaketa hori lan arlon ematea, familia arlon, norbere arlon, azkenen dena erlazionauta daulako, ez? Orduan, egia da beste harritxo hau daukat, haua marina izen duna, hau gehiago da, askatzeko komunikazioak nahi dauka zer ikusia ez, egioi ateatzeko barruan dauzkeon, alfombra horren edo kutxa itxi horren tapa irikitze hori da, ez? Ia geixo igual, komunikazioak indaola erlazionauta, baina eskorpionen transformazioak bai askotan ematigu askatzea, barruan dauzkagun gauz horiek, komunikatzea, arnasoi askatzea, ez? Orduan, hortan, batzutan korapilo asko sortzen dira ez darrin, orduan, pixkat, puntu ekilibratu batetikan, eta, ez, maitasunetikan, baina askatze hori, ez? Goxotasun hortatikan, eta honek bai hor asko laguntzen du. Nei funtzionatzeik egia esan, eta guztua biltzitut. Zun bat emakatzu, Zaro? Bai, nik hemen dena arringuratuta nago beti, hemen zintzilik, badaukaten kuartzorroxa, hemen urdina, hemen beste bat, konsultan harriak dauzkan duen nahi, bai, azkenean, badia niri funtzionatu edo balio didaten, olio esentziala, mineralak ez, eta hontan ere bat egiten dugu Aranek eta biok. Tresna hauek erabiltzeak, goizean aipatzen genuen higiene energetika, ez? Pixka bat kontzeptu hori, ez? Lehengo dola gutxi entzun nuen, eta, nolabait babestu, eta gero, tresna bezala erabili, segun eta ze lortu nuen, ez? Askatzea, kostatzea bazaigu, evidentemente, arginiz aipatu duzun hori esentzial hori, sinergia hori, transformatzea kostatzen bazaigu, transformation hori, ez? Puntu honetan aipatzea, bai Aranek aipatu duen tailer hori olio esentzialen inguruan, eta gero ere hor astrologia eta olio esentzialak ere bat oso match politia egiten dute, eta gure intentzioa ere badela laster baten astea bere garaian egin genitun, baina berriro berreskuratzea
zeinuak eta ze olio gomendagarri, eta gaur aipatu dugu, Eskorpiorentzat, release transformation, eta intentzioa ere bada, urrengoa Sagitario egingo dugu, eta evidentemente Sagitario energiarentzat, beste olio energia batzu gomenda. Aipatuko. Hori da. Bueno, eta liburutan sartze bageaola, igual irakurzale Hori da. bat baldin badago hemendikan, edo Bai, olako Geminis energia gehiago baldin maukate. A ber, kontatu. bai, ze hemen ere kontua da, klaro, baten batek entzun dezake eta esan dezake, niri olio esentzialek plin, eta normala da, esan nahi ez, azkenean olio esentzialengatik erakarrita zeintzu sentitzen geha gehien batez ere, lurra energia asko daukagunak, Virgo, Tauro, edo Venus potente bat, bueno, hor bat egiten dugu, baina badago jendia igual esaten duna, nahi ez ditez zer esaten dugun, jende mentala guantzat, gauza hauek bai dia jende, bueno, sensoriala, korporalagoantzat, jende mentalagoantzat, evidentemente, gomendioak, liburuak, serieak, pelikulak, orduan. Aurreatu naiz. Bai, hementxe, justo hori komentatu izan dezuna, orduan. Soltar, dejar ir horretan, evidentemente, ezin duen faltatu dejar ir liburua. Osea, hau, vamos, manoseatu da dakat, bueno, atzea, ez da gizan bat aldiz irakurri duten hau, dejar ir, Dr. David R. Hawkinsena da, mentxe, dago, batek seguro saltzen dula, liburu asko ditu, gutxi gehiago, dejar ir tituluarekin nahikoa, orduan, bueno, naiz hasiko liburuari buruz ezer esaten, gaur egun klik baten dejar ir zeituan irakurriko du jendea, zer liburudan, David Hawkins bere autorea ere, orduan, hoxe. Subtituloa, El camino de la liberación, hoxe besteik ez dut esango, bai? Hau, eta gero, komentatzea, batez ere ascendente eskorpioentzat, bai, ze azkenean ascendentean daukagun zeinua bizitzak destinuz ekarriko du, bale? Orduan, ascendente Virgori, destinuz gauza batzuk, ascendente Leori, destinuz beste gauza batzuk, Eskorpio, eta momentu batean esan dugu, 12 zeinuetatik behar bada, ostras, oso gorea da Eskorpio, azkenean heriotza, konfliktoa, sufrimendua, mina, beldurra, bizitzea tokatzen zaigu Eskorpiotik, ascendentean Eskorpio daukan batek hori dena etorringo zaio. Orduan, badaude alako... Etorringo zaio esatetzu igual batzuen destinuz, bizitzakola jarko jo. Hori da, bai, azkenean bere ikasketa eta bere destinua dalako transformazioa. Orduan, transformatzeko etengabe ikasi berko du morir para renacer. Morir hori, evidentemente, morir metaforiko bat, baina kasu batzutan bada reala. Ascendente Eskorpio dakan jende askok heriotza oso berko ikusi du, oso txikitatik. Orduan, zuk zure ascendenteari jaten ematen badiozu da, antizipatze batzea, zuk ematen baizkiozu gauzak, bizitzak, destinuz, imprebistoki, ekarri barrean, gero, ez dituzu guaelako bapateko hainbeste gauza jasoko, orduan, hemen, trukorik infaliblena da, serie eta pelikula eskorpianoak tragatzea, osea, ustea. Zer dira serie eta pelikula eskorpianoak? Asesinatos, psicópatas, muertes, violaciones, mutilaciones, osea, hola egiten dute ascendente eskorpio guztiek. Konsultan ascendente eskorpio bati hau dena esaten dudanean, beti, eske beldurra hundi ematen diate. Claro, ascendente eskorpio batek beldurra du nagusi, baina azkenean da, egintzazu imaginarioan, gero bizitzak realki ez ekartzeko. Orduan, geroz eta liburu gehiago irakurri, pelikula gehiago ikusi, serie gehiago ikusi, tematika guzti horren inguruan, bizitza gutxiago ekarriko duzu, pixka bat hortik da, orduan, pixka tola gomendio hori. Eta bukatzeko aran, ja... Bai, bueno, bukatu aurretika nola gertakari nagusin bat aipatu asko dugu, Eskorpio
Hori galdetu, hori esan nahi nizun. Konta iguzu zuk zer den Eskorpio denboraldian kontutan eduki beharreko gertakari bat, behintzat bat, asko daude, baina hasiko gara basiko, simple, bai? Zer dakagu, azaroaren 20-an? Ilargi berria daukagu, Eskorpio. Bai, Ilargi berriak, bueno, zakit, bakizuen hemen zaudetenak, ilargi berrik azkenen dia, hasiera berri bat, ez? Intentzio bat jartzeko aukera, hasi bat, proposito konkretu batekin, landu nahi dugun horren ingurun orduan, bueno, garai oso ona, ez? Eskorpio garai hortan, joaten utzi nahi dugun horri, eta, bueno, transformatu nahi dugun hortako, bueno, lanketetxeko eguna proposa. Zan daiteke hor ilargi berri horrekin. Eta gero, normalen, 6 hilabeten jasotzen da horren emaitza. Ez da izaro, ilargi beteakin. Ilargi beteakin izango zen, bueno, hor, denbora tarte hortan, eraldaketa horrek azkenen gauzak ez egun batetik beste izaten, baina, hasitako horrek, gero izaten ditu gauzak. Eta ilargi berrikin batea, aipatu zuk ez? Zer egiten dituzun erritualak, edo zakit astroklimatzen hitzein? bai, ilargi berri bakoitza oso aproposa da, intentzioen erritual bat egiteko, orduan, evidentemente, zuen kabuz egin dezakezute, azaroko gehien da, puntatu, jazta. Eskorpio gauza guzti hauek egiteko intentzio bat jarri ez, eta 6 hilabete barru Eskorpio ilargi betia daukagunean, emaitza hauek ikusten dira, ez? Orduan, zuen kabuz egiten hasi badezue, saiatzen, primeran, norbaitek taldean egin nahiko balu jakitea astroklima izeneko gure 15aldiko topaketa edo enkuentroetan elkartzen garela ilargi berri eta ilargi bete guztietan, bai? Urtarrilean hasi ginen, aran ere hor egon da, txintxo, hilabete guztietan, orduan elkartzen gara ilargi berri eta ilargi beteetan, bai? Orduan, urrengo astroklima hau ilargi berriarena azaroako 20-an izango da, zelenago badugu azaroaren 5-ean ilargi betekoarena. Norbaitek nahiko balu astroklima honetan parte hartu, harpidetza bidez funtzionatzen da, saio puntual batean hartu daiteke, 3 hilabeteko harpidetza, bueno, aukera pila bat daude. Eta saio hauetan pixkat ara nebazu kontatu zer den egiten duguna, zer, Bai, bueno, txintxo kuadernuakin apunte guztik hartzen. hombre, nire birgotasunakin. Astrokliman orokorren egiten deuna da, telebistako eguraldi bat programa bezala, ez? Datozen 15aldiko energia pixkat aztertu, egun bakoitzen ze gertakari dauden, ez? Guain egia da ilargi berria aipatu dugula, baina hortaz aparte aipatu dituen planeta guzti horien loturak eta gauzak aipatu, eta zerbait nahi badeu, hitzaldi bat eman, kontratu bat sinatu, orokorren, ez? Pendiente bali maukagu, igual egun batzuk aproposago bali madie, kontun hartzen dugu, baina jakin batzutan, ze energia daun disponible, gauza bakoitzeako. Horren pixkat aztertzen dugu zen eguraldi astroklima izango dugu 15aldi hortan, eta gero, ilargi berriak intokatzen bada, errituala egiten dugu. Eta erritualoi, bainetza importante igual izan, karkai nahi dunantzate aipatzean pixkat erritualoi dela baita forma matea, ez dela zerbait hau pentsatu eta igual pixkat idaztea eskatzen duna, o paperea jeistea, pixkat finkatzeko intentzio horiek, ez? Gero bakoitzak nahi duen modua, baina dela tarte bat hartu, 5, 10, 15, 20 bakoitzak nahi duen tartea, ez dauka iraupen zehatz batekoa izan barri, baina bai pixkat, hortan, fokoa hortan jarri, idatzi zerbait, bakoitza bere eran, baino ez izateko oso airekoa, ez? Hor niko zehatuko gomendio egintzat itxenden zehazkenen, landatu nahi dugun azitxorrek, behar du sustantzia pixkat eta lur pixkat edukitzea. Hori da. Primeran, aran, bukatzeko azkeneko minutitxoak, hemen zuzenen ditugu pertsona batzuk, animatzen diren galderaren bat edo komentarioren bat egitea, bai? Bai, zakita norbaiten nahi duen zerbait aipatu. Hori da, edo zein galdera, edo zein, ekarpen, ongietorri izango da, batzuk bazaudete, baina ezagunak batzuk, Venga, bertxe.
animatu zuzen, galdetzera. Eta artean, bueno, komentatzea hurrengoa Sagitario denboraldi izango dela. Gure intentzioa da grabatu eta eguzkia Sagitarioan sartzen den egunean bertan igotzea, ezta, YouTubea. Bueno, ea lortzen dugun. 3 aste dauzkagu gure habilidade. Merkurioi tartean egon da, ba, euskalo. Aurre borroso, gero geno ondo ikuste izunik, bestek ez dakit, baina ikusiko dugu, ea, ze ateatzen dan, da izan behar duna izangoa, baina gu saiatuko gabintzat, ez? Intentzioi dauko, eta Bai. gure eskut da hona ingo dugu. Hori da, eta, klaro, kontua zen, bueno, aurreago igual zuzenekoak, YouTubeen zuzenekoak iten animatuko gara, lehenengoa behintzat grabatuak igoko ditugu, baina hemen ikusten genuna zen galderak egiteko aukera tartean, orduan. Hurrengo Sagitario, saio horretan, galderaren bat erantzutea nahiko bazenute, galderak irekitzeko e-mail helbide bat irekiko dugu, ezta, Aran? Hoi da, ja martxan daukagu e-mailoi, eta, bueno, gure Instagrameko izena bezala, ba, izango zen, zeruan bezala lurrean ere, abildua gmail.com. Norbait nahi badu, ba, hor, ba, galderak, kontsultak, bueno, gomendio nahi baduzu zerbait gehigarria sartzea, edo iruzkinak, ba, ondo guztua jasoko jo. Orduan, ba, norbaitek nahi badu, ba, hortxe. Baita bidea, gukin harremanetan jartzeko. Hori da, orduan email horretara, galdetu, nahi dezutena, eta gero, bueno, galderak eta ikastenak, edo iradokizune kontuan eukita programa berri hori grabatuko genuke. Noiz genuen asmoa grabatzeko hau, Aran, jarri genuen? Biaztari daukeun jarrita, oendikan, hain esprosaia izaten hau dena, transformazio totala, Izaro? Egan bintzat? Eskorpio sasoian gaude, guk ez dugu transformazioa egiten hemen, Aran, eredu bezala agertzen nahi gara. Bueno, hauxe, 2 aste hauetan, ba, bidali, gure bai, ba, esiatzen jasotzeko, zuen proposamena, zuen galderak, edozein galdera. Lako gure saioa ikusita gero, ba, zerbatekin zalantza, edo hau ez dut ondo ulertu, edo esan nahi dut honekin, edo nire kartan daukat Venus Sagitarion fesa nahi du horren. Ere erantzun genuke, bai, dugu, bueno. Bizipenen bat partekatu nahi baizu, jo, gertu zaitauta hau, o nahi ez bena? Ba, hori, eta besteik ez badaz, hemen ez da inor animatzen, galderak egitea. Bonaino. Oso, ondo Izaro, ba, urreko saio arte. Bai, hori da. Ondo. Bakizu, askatzen jun, erazten jun, eta bueno, kendu behar den guztia kenduko dugu, urrena besoak zabaldu eta jaso behar deunoi jasotzeko. Sagitario etortzen denean, besoak zabalik, kontenedore guztiak hutsak eta Sagitarioak ekartzen digun oparotasun hori, gaina pixka eta aurreratuz, konturatzen bali mazete, Sagitario denboraldia zein da. Gabonen aurretiko erosketa, oparia, janaria, hor sartzen geha alako, Black Friday, eta alako historiak bai etorriko dira, zubilan, ez da, hor egoten dira oferta, jendea azten da gabonetako opariak erosten, eta pixkat aurreratu Sagitario badauka arrisku bat bai roskati pasatzeko konsumismo excesiboan hori daitezke, orduan, bueno, ja, Eskorpio kapitulua zan hau, baina Sagitario gai batzuk ere aurreratzen hasten dira, kontu zibili behar da baita horrekin, ez? Eta batez ere, Eskorpio etxeko lanak ez baditugu egin, eta ez badugu ustu, eta ustu gabe, azten badin bagea gauza berriak sartzen, ba, hor ja desmadratute zegoena, ez? Hor ikusteko ere ze importantia den, ez? Eskorpiorekin garbiketa bat egin, gero Sagitarioren gauza berriak sartzeko, baino kontzientziaz ere, ze berria sartzen dugun, gure etxean, gure bizitzan, gure gorputzetan, sartzen ari garen hori onuragarria den guretzat, edo hori hurrengo urteko Eskorpio sesioan saioan garbitu norrote dugun berriro, ez? Bueno, hartxe pixkat horrekin kontu zinitzeko.
Bueno, jendeak aipatzeko nahi duna, eta guke igual jongo gea, ez? Sasoi honetan gure garbiketen berri edo ematen ikusiko dugu. Hori da, hori da. Bale? Bueno, Bueno, eskerrik asko. berria. Ondo izan, denok, Agur. agur.